Haizearen jatorria tenperatura desberdineko tokien artean sortzen den presio diferentzia da. Aire beroak hotzak baino dentsitate txikiagoa du eta bistan denez gora egiten du. Toki horretan behe presioko gunea sortzen dela esaten da. Orduan inguruko aire hotzagoak behe presioko gune horretarantz jotzen du. Horixe da haizea. Energiaren ikuspegitik, haizearen energia zinetikoaz baliatzeko bi modu nagusi daude. Lehena, higidura lineala lortzea da. Hau da, haizea belaontziak bultzatzeko erabiltzea. Bestea, biratze energia mekaniko bihurtzea da. Hau da, haizea haize erroten palak biraka jartzeko erabiltzea. Haize energia bihurtzen den eguzki energia, gaur egun munduan dagoen energia elektrikoaren eskaria sortzeko adinakoa dela kalkulatzen da. Haize energia, haize sorgailuen bidez, energia elektriko bihur daiteke. Elkarrekin konektatutako hainbat haize sorgailuz eta gailu osagarriz osatutako instalazioa da haize parkea. Haize parkean sortutako argindarra sare elektrikora bideratzen da. Haize parkea jartzeko toki egokienak oztopo eta zimurtasun gutxiko eremu zabalak dira, ahal dela muino biribilak. Horrekin batera ez da ahaztu behar lurra eta lur eremua zimenduak jarri eta obra egiteko egokiak izan behar dutela. Haize parkea osatzen duten elementu nagusiak honako hauek dira. Haize sorgailuak, parkeko konexio elektrikoak, azpiestazioak eta sareari lotzeko lineak. Energia elektrikoa lortzeko erabiltzen diren haize sorgailuak, hegazti eta hegazkinek hegan egiteko erabiltzen duten printzipio beraz baliatzen dira, eusteaz alegia. Hain zuzen ere, horregatik dute besoek alde bat ganbila eta bestea laua. Alde ganbiletik haizea arinago igarotzen da alde lautik baino. Bi aldeen artean sortzen den presio diferentziari esker hasten dira besoak ardatzaren inguruan biratzen. Ardatzaren birak sorgailuari eragiten dio elektrizitatea ekoizteko. Haizearen energia pantailan ikusiko duzuen adierazpen horrek ematen digu. P, haizearen potentzia da. Haizearen norabideari zut den azalera unitateko. M, ostera, denbora eta azalera unitateko zirkulatzen duen haizearen masa da. V, azkenik, haizearen abiadura da.